Gaurko saioa gorputzaren malgutasunari eskainiko diogu. Malgutasuna da gorputzeko atalak erraz eta eroso mugitzen uzten digun gaitasuna. Malgutasuna galdu egiten da, urteak aurrera eginala, eta horregatik oso garrantzitsua da bizitza osoan zehar lantzea. Eta galdetuko duzue, zertarako landu behar da malgutasuna? Gauza askotarako. Adibidez, eta garrantzitsuena, gure bizikalitatea hobetzeko. Gauzarik ohikoenak, jantzi, oinetakoak lotu, errazago egiteko. Arinago, bizkorrago ibiltzeko. Odol zirkulazioan eta arnasketan parte hartzen duten muskuluak hobetzeko. Lesioak aurrezaintzeko eta lesioetatik azkarrago osatzeko. Laburbilduz, gure bizitza arrunta hobetzeko. Gaur, luzaketa erraz batzuk irakatsiko dizkizuegu, baina lehenengo joan zuen trastelekura koltxoneta bat hartzera. Lehenengo luzaketa. Bi lagun bata bestearen atzean jarrita. Aurrean dagoenak bi besoak atzera eramango ditu. Eta posizio horretan dagoela, beste laguna bi besoak elkartzen saiatuko da. Sorbalda eta bularra luzatuko dituzu. Bigarren luzaketa. Zutik, heldu hanka bateko orkatilari. Tolestu belauna eta orpoarekin ipur masaila ukitzen saiatuko gara. Mantendu zuzen bizkarra. Hankaren aurrealdeko giharrak luzatuko dituzu. Hirugarren luzaketa. Lagun bat lurrean etzango da ahoz gora. Beste lagunak hanka bat hartu eta tolestu gabe zuzen mantenduz, bultzaka gorputz aldera eramaten saiatuko da. Hanketako atzeko giharrak luzatzeko. Laugarren luzaketa. Zabaldu aurrerantz eskuineko besoa, eskugaina gorantz begira. Bultzatu beherantz ezker eskuarekin, eskumuturraren flexoa eginda. Besaurrea eta bizepsa luzatuko dituzu. Bosgarren luzaketa. Lagun bat ahoz gora etzango da. Besteak hanka bat hartuko dio eta belauna tolestuta egin tira. Ipur masaila luzatuko duzu. Seigarren luzaketa. Eseri lurrean eta jarri hankak luze eta elkarren ondoan. Saiatu eskuekin oin puntak ukitzen. Hanken atzeko giharrak luzatuko dituzu. Zazpigarren luzaketa. Zutik beso bat garondoan eta ukondoa tolestuta, lagunak eskumuturretik heldu eta beherantz tiratuko du. Trizepsa luzatzeko. Zortzigarren luzaketa. Zutik eraman beso bat aurrera eta bultzatu beste besoko eskuarekin leporantz. Bizkarreko giharrak luzatuko dituzu. Bederatzigarren luzaketa. Lagun bat koltxonetan eseriko da. Oinazpiak elkartuta eta belaunak kanporantz tolestuta. Beste lagunak belaunei bultzatuko die. Bi hankak ahalik eta gehien luzatzeko. Horrela, aduktoreak landuko dira.